Ba, nik nabarmenduko nukeena da herritarrok dugun protagonismoa holako prozesuetan. Hori nabarmen gelditu da eta gero Katalunian zenolako konplizitatea daukate beraien artean. Diferenteen artean, erakunde diferenteen artean, alderdi diferenteen artean konplizitate esparruak daude. Eta gure aldetik ere, gure ordezkarien aldetik ere ikusi dut erabakitzeko eskubideak adostasunerako tartea zabaltzen duela, badagola, ze demokrazia hitz egiten ari garela. Eta hor, demokraziaren muga, zer onartzen dugu demokrazia bezala, eta zer ez dugun onartzen, herritarron esku dagoela. Hori da nik nabarmenduko nituzkeen ideia nagusiak. Kataluniatik ateratzen den, irakaspen garrantzitsu bat hain zuzen ere da, ezin zaiela alderdiei zoilik bide hau egiten utzi. Baizik eta herritarrak egon behar dugula hori babesten. Babesten eta laguntzen eta batzutan bultzatzen. Eta gure ardura dela, ez dugula delegatu behar. Hau ere normala da, ingurumari berri batean gaude mundu mailan. Demokrazia ordezkatzailetik, demokrazia parte hartzailera jauzia, hori da 21. mendeko erronka.